Ai, haize ondo. Buah. Beitu. Kampinak, Behar. Beha akorratzei pila bat eskarrila jote ginen nien, kriston nostalgia matit kanpinek. Bueno, afaria prestatuko dugu, ezan eska? Bai, goziak. Guria da? Bai, Erika. Me puto haiek. Erika, ba... Zuzen altzea? Hau gure baloie da, haitu? Bueno, baina nahi baldin mazu erabiltzea kasu, Bai, hori da. 3 erraia. Ez, 4 da. Bueno, 4 erraia. Kaldau haber jolastidak eta... Ian eskak, nire laguna Erika kaldetzen du ia zuekin jolastu dezakeen. Bai. Bai? Bai, Erika, posible dezu. Zuek enabazio jolastu baloien, baloiekin. Kaixo, zer moduz? Haupa. Ara! Bueno, xerimo naiz, Bai. Zure permisoakin? Nahi ez Ai, ama, zenek hauta nahon. Guaine guzkia, leheno... Euskadi tropikala. Leheno goizian abixau digu, Gaur danetik ongoa, baina, ostras, asma bindu, Hori da. Zutz, nola, hola bidaiatzezu, beti, autokarabana? Beti danik gustokoa daukagu bidaiatzea bai furgonetan, eta, bueno... Erreixa da eozein tokitan aparkatzia, legiak usteu ez, osea, nola da asuntu hau? Bueno, lehen, ibiltzen ginean antxas kanpo, bai. Claro. Dozein tokitan, errespetu bat mantentzen badozu, bai naturarekin, ero pertsonarekiko, bai. Claro. Ba, azkenean, legeak, Bai. lagatzen zaitu, bai. Baina badira batzuk, ez dutela, hain ondo erabiltzen, ez autokarabana guneak, ez parkinak, ez edozein toki, bai, beran urak edozein tokitan askatu, barruko komunean kaka erotxixain baino leno, agian kanpuan iten dute, orduan, jendea kejatu iten da, eta keja horrek normala dira, noski. Orduan, toki askotan murriztu iten digute baimena, ez? Umiakin adibidez hau gozada da, ez? Bai, ze libre aske bizi dira, jende pilo bat ezautzen dute, zuen tankera, ez? Azkenean, ondora juten jokatzen, ez dakit, beste ume batzuk ezautzen dituzte, beste bizipen batzuk, eta ez dare finko toki baten, bai. Ibiltzen dira aske, ez dakazu egotia begira bernun da bizen kotxia datozela edo ez, piztina badute, piztinan ibiltzen dira, eta... Zu vigilantzi, osea, porque, claro, gero intimidadia nola da? Intimidade gutxi, eukitzen da kanpin baten, baina, bueno, ez dakit, intimidadia nahi badezu etxean daukaz, Claro, hori da. Batzutan hori ez da. Eta zuk, indezun viajeikola onena? Onena? Bai, hola, esatezuna bat gorauko... Orain ez gaituela entzuten ume, bare. Ez, gu beti danik, esaten dudanean gu nire bikotea, ez, eta ni beti furgonetan bidaiatu izan dugu, ez? Ni gaztetan furgoneta txiki banun, eskalatu egiten gendun, mendizalea ginen, orduan beti material guztia eruateko gurekin, ez? Piritara, edo zintokitara, ez? Orduan, pixkatarremana aurrera jarraitu zunen, furgoneta bat handiagoa geneukagun, eta Islandiara joan ginen. Islandiara, klaro, material guztia, izotzean eskalatzeko materiala. Orduan, nire bidairik politena, bai, furgonetarekin, pasatzia da, ez? Eta hilabete bat handikan ibiltzea. Eta umiakin indezuela bidai luzeiko o handik igual ez? Bai, joan ginen Lanzarotera. Ostras. Orduan, furgonetan. Bai. Ostras. Bai. Eta Menorkara, eta, bidaia luzeago egiten da, bai, ze pasatu behar duzu ferri baten. Claro. Batzutan garestiagoa ere. Claro. Baina zuzure etxea eramaten duzu gainen, ez? Hau guretako ez dugu, baina da marraz. Marraz? Bai, ez da, guazan autokara da, guazan marrazera, ez? Gure etxea da, marrazkillo bezala, gure etxea gainean daukagu. Orduan, bueno. Zuleno furgoneta zeneukala, baina gero momentu batean salto bat intzenula autokarabana. Eta hori nola izan zen? Mikele abustu batekoa da. Mikele da txikea. Mikele. Orduan jaio zanean, izan zen
Ba, bueno, furgoneta saldu, jarri genduan saltzen, bai, eta ni erditzen nengoen, hor, kriston oiuekin, eta telefonoa, titiritira, jauelaz, zein izango da, eta, hola, mira, es que he visto el anuncio que vendes la furgoneta. Osea, Eta orduan, izan zango, ai, ama, ba, ontsu momentu hontan ez da momentu aproposena, bai, eta, bueno, eta nire me pilla usted me pilla un poco mal, un poquito ocupada, bueno, eta señor. Fernan jarri zan berekin harremanetan, y bai, ontxe, en cuanto para mi mujer, voy al pueblo y te enseño la furgoneta. Ostia. Mikele, orduan zuk ekarri zenun autokarabana? Pixka batzeara, familira, ez? Beitu, zelako